Astean zeharreko 13. domeki honetan, Jesus ez da sekula gelditu barik geratzen. Bere egiten dau pertsonen itzizitza postasun eta tristurakaz. Era guztietako sentimentuakaz. Aurrerapen eta astxerapenakaz. Heriotza eta biziagaz. Baina ez da sekula gelditu barik geratzen bidean. Norbaitek aurkitzen badau, eta danentzat dau, kontsolamenduzko hitza. Eta itxaropenezko keinua. Jesusek ez dau inor asolagabe izaten, iste markatu. Bereziki gertu dago sufritzen dago zerengandik. Evangelioetan behin eta berriro agertzen danez, beti askotariko egoeratan, askotariko pertsonakaz. Jesus beti dago gertu, geure ondoan beba da. Naiz eta beti ez konturatu, batzuetan geure gauzetan gagozala, geure baitan itxita aurkitzen gaitu, baina behin ere barriro geratzen jakun mezu beraz. Bizia izan daizula eta ondo izan zaitezela nahi dut. Jesusek geu be aldatu gaitu, jotza aukitu. Duzku kontua da, harengandik datorren sendatze eta aldatzea onartzen dugun, ala ez. Geure bizitza gidatzen eta geure burua zuzentzen izten deutzagun, ala ez. Jesusek bere maitasunez bizitzen maitatzen, parkatzen, geure burua moten eta bizimoduz aldatzen akotzen duzku. Baina horretarako, bere borondatea eta gidaritza onartu egin behar dugu. Barru-barruraino gaizo dagoen emakume sendatu egiten da. Bera eta Jesus konturatu ziren horretaz beste inorez, baina bera gaizorik egon eta bere bile junzan esan gelditu eta esan jauzita geratu. Jesusen bila joan zan naiz eta iluntasunen erdian egon. Fede esperientzia be antzekoa da, buruz-buruko hartu emona da, eta bakotzak daki noraino iristen dan. Barruko eremua da, bakotzak ezagutzen dau, eta hortze dago jainkoa. Hortze aurkitzen ditu jainkoak eskututako zauriak, eskutuko esperientziak behar bada inok ezagutzen ez dituana. Baina geure historian atal diran egoerarik gogorrenak. Jesusen mezua barruraino iristen da. Beretzat bizia zagaratu da eta horrezegatik ateratzen da bidera. Batez be, iziprian badabe, sufritzen dagoenaren bidea. Behin eta barriru bihurtzen gara beraren gana. Gu Jairokles beragaz alkartu gura dugu, itxaropena itzuli daigun. Emakumez ezagun eta izengabeak lez, ezinbesteko dugu bere buru bere bizitza bere eskuetan jartzea. Jesusen garrantzia moten dutze gure bilakietei. Eta lagun bakotzaren fedea nabarmendu egiten dago. Askotan isilik nabarmenkeria barik gatozele izara. Jesusegaz buru-buruko eta barru-barruko hartu emona izateko, eta gure bizitza eta beste batzuena aurkesteko eta. Bere eskutik garoa zala, eutzi eta gidatu egiten gaituela sentitzen dugu. Gure eskua ez daiala askatu, eta ez gaitezela sekula, beragandik aldendu eskatuko deutzagu. Hoi jainko, seme-alabatzat hartu gaituzu maitasunez, eta argian seme-alabaen gaituzu. Egizu ez gaizala enguratu guzurraen itunpeak. Eta bizi gaituzela beti zure egiaren argi ederrean. Otoitxau jangoikoaren maitasunaren doakatasuna. Gogorazoz hasten da. Bere graziaz, bere seme-alabatzat hartzen gaituen jainkoa bera da. Arrop zino den ondorian, gure ozenari hor egin behar deutzagu. Hau da, arian seme-alabeak izan behar dugu. Errorearen ilunpedatik arrazoia erakusteko zergatik atera gaitu handik, eta hori olantxe beti egiaren tiztiran manteniduteko. Hoi jainko, sakramentu ezaugarrien bidez bere betera eroaten dozu gure erospena. Egizu guztiok zerbitzuak gai egin gaizela zure doai santuak hartzeko. Oparen gaineko otoitz honek ahaztu ezin dugun zehozer gogorazoten duzku. Sakramentuak geure burua itzultzeko eta jainkoaren graziari eroateko, daben eragonkortasuna. Grazia horik gero mantenidu egin behar dugu. Gure boko zeinoaren duintasuna erakutsiz. Ariaren seme-alaba identidadea manteniduz. Jasotzen duguna, sakramentuak gure portaerak mereziez izateko.
Badakigu zure alben handiaren egintza dana, gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza emotea, eta gure izate hilkortatik ataratzea eta hanbe osabidea. Hola, gizon baten bidez galdu hasiranak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatua, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Urtean zaharreko 3. prefazioa gizonak salbatutako gizakia. Jangoiko handik poderik handiena bere burua araituta jakitea da. Salvazioaren bidea erakusteko. Alde batetik gure olesiari jainkotasunaren indarraz laguntzen dutzon. Eta bestetik, gizakundearen bertan gure berrospenerako bidea erakusten duzkun. Olesi horretan erakusten dau salvaziorako bidie. Prefazio hau oso lotuta dago orain aldarrikatu dugun evangelioagaz. Non gaur egungo Jesus lez ikusten dugun aragiaren aholesia bere baitatik edo alde batetik mantua ikutzen itziz, eta bestetik altzatzeko esanez Jesus sanoagaz alkartzea. Gure zauriak baita gure bizitza behera ikusteko. Bera prest dago, guri jaboteko eta ondo ikitzeko. Eskaini eta hartu dugun opari santuak bizi barritu gaizala jauna. Maitasun beti, zugaz bat eginik, beti iraungo daben frutuak emon daiguzan. Eukaristia maitzean, otoitza hausnarketa bategaz egiten dugu topu. Eta bizi bedi giza aurkeztutakoaz eta jasotakoaz berba egiten duzku. Hau da, doainak aurkezten jarraitu beharreko bidea erakusten duzkuen, gure bizitzak be aurkezten duguz. Izan be, gure bizitzan San Pedrok dinoenlez dana dakizu maite zaitu dela. Gure zauriak be aurkezten duguz. Zendatu daitezan eta holan, jainkoaren maitasunaren iraungo daben frutuak emon ahal izateko.